Lehenik eta behin, nik adimen artifizialari estadistika garaikidea deitzen diot. Horrek esan nahi du, estadistika datu pila batekin eta aztertuz eman ditzazken erantzunak lortzen ditugu adimen artifizialeko gaiak erabiltzen ditugunean. Eta gauza askotan erabili daitezke adimen artifizialeko paradigma horiek, guk robotikan momentu honetan erabiltzen ditugu, robotika sozialaren barruan ari garelako ikertzen, robotak gero eta naturalago erantzuteko pertsona helduekin harreman hobeak edukitzeko, eta roboten autonomia areagotzeko oro har adimen artifizialeko teknika eta ikusmenaren tekniken bidez. Ikasketa automatikoaren helburuak anitzak izan daitezke. Bere oinarrian gertatzen dena da datu batzuetatik hor barruan dauden formulak edo barruan dagoen portaera modelatu daiteke. Eredu bat atera daiteke, hor datu horietatik ondorioztatu daitezken kasuak urrengo urratsean sailkatzeko. Adibidez, medikuntzako datu batzuk baldin badauzkagu gaixotasun konkretu baten aurrean gaixorik dauden eta ez dauden pertsonen datuetatik ikasi nahi da eredu bat, sailkatzaile bat esaten dana, gero medikuaren gana paziente berri bat joaten danean, paziente horrek gaixotasun hori duen ala ez aurre ikusteko. Eta holako adibide askotan erabiltzen da ikasketa automatikako teknikak, bai janariaren egokitasuna aurre ikusteko irudietatik, pazientena eta robotikan zer esanik ez, robotari esateko aurrera jarraitu dezaken ala ez bide baten aurrean dagonean. Zientziaren arloan ikasketa automatikak gero eta gehiago erabiltzen ari da, robotikarekin zerikusia duen zerbait da kotxe autogidatuen gaia. Kotxe autogidatuak dira kotxe batzuk sensore pila batekin beraiek bakarrik ibiltzeko gaitasuna dutena. Google eta holako enpresa handik ikertzen ari dira gai horretan, baita ere tren autogidatuen gaian erabiltzen dira ikasketa automatikoko teknikak edo paradigmak etortzen diren kotxeak bereizteko edo oinezko badatorren ala ez kotxe baten aurrean aurre ikusteko. Beste adibide on bat eta asko ikertzen dena adimen artifiziala eta ikasketa automatikoko gaiaren barruan da medikuntzan. Medikuntzan erabiltzen da bai diagnostikoa egiteko pertsonarena, baita ere diagnostiko horren jarraipena egiteko eta irudietan pronostikoa egiteko edo diagnostiko on bat egiteko. Adibidez hemen Euskadin eta proiektu batean gu sartuta gaudela, SBRT erabiltzen da teknika berri bat irudiak analizatzeko minbizi konkretu bat modu egokian diagnostikatzeko eta tratatzeko. Gure taldeko erronka nagusia dira alde batetik robotikan, aipatu duten bezala robotak gero eta naturalagoak izateko ikertzen ari gara eta horren inguruan robotak hitz egiten duenean prosodiaren kontzeptua landu nahi dugu. Hau da, robotak area esaten duenean, normalean besoarekin seinalatzea noruntza jo nahi duen edo olako zerbait, egiten dituen keinuak tekstuarekin ados juteko. Beste gai batzutan ere egiten dugu lan, aipatu duten SBRT horretan, minbiziaren jarraipena eta diagnostiko ona egiteko aukera oso polita dela iruditzen zaigu, eta baita ere ikertzen ari gara efizientzia energetikoko gaietan gure konsumo elektrikoa, bai hiritan, bai industrian eta bai kampusean adibidez, gero eta optimoagoa izateko, gero eta elektrizitate edo energia gutxiago konsumitzeko teknikak erabiliz, beti ere adimen artifiziala eta ikasketa automatikoko teknikak erabiliz.